zeruko errege, jainkoiko aita guztiakuna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren itots aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gureria. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren agitan. Amen. Egin dezagun otoituz. Jainko guztidun betiekoa. Santu guztien aitza eta irabaziak, egun berean ospatzea ematen diguzu. Horren beste laguntza gentiu, ezkero, emaituzu oparo, eskatzen dizugun errukia eta barkamena. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis liburutik. Nik, Joanek, beste igeru bat ikusi nuen sortaldetik igotzen. Jainkoiko biziaren silua zeukan, eta oihu handiz hotsegin zien, itsasoa eta lurra zigortzeko zeuden lau angeluei. Esanez, ez zigortu lurrik, ez itsasorik, ez zuhaitzik, harik eta gure jainkoikoaren zerbitzariei ezaugarria bekokian ezarri arte. Eta entzun nuen ezaugarridunen zenbakia, 154.000 Israelgo leinu guztietatik. Horren ondoren, talde handi bat ikusi nuen, inork zenbatu ezinalakoa. Enda eta leinu, herri eta hizkuntza guztietakoa, aulkiaren eta bildotsaren aurrean zutik, zuriz jantziak eta palma adarrak eskuetan. Eta oihu handiz hotseginez, honela zioten. Salbamena, aulkian eserita dagoen gure jainkoikoarena da eta bildotsarena. Aulkiaren, zaharren eta lau bizidunen inguruan zeuden aingeru guztiak auspez erori ziren aulkiaren aurrean. Eta jainkoikoa gurtu zuten esanez, amen, bedeinkapena, haintza eta jakinduria, eskerrona eta ospea, ahalmena eta indarra gure jainkoikoarenak dira, gizaldi eta gizaldietan, amen. Eta zaharretako batek honela esan zidan, nor dira eta nondik datoz, zuriz jantzirik dauden hauek. Nik erantzun nion, ene jauna, zuk jakingo duzu. Harek orduan, hauek nekaldi handitik datozenak dira, bildotsaren odoletan garbitu dituzte eta zuritu beren jantziak. Jaunak esana. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitzu haren naia. San Joan apostoluaren epistolatik, senide maiteok, begira zenbaterainoko maitasuna agertu digun aitak, jainkoikoaren seme izena daramagu, baita izana ere. Ona zergatik munduak ez gaituen ezagutzen, jainkoikoa ere ezagutu ez zuelako. Senide maiteok, orain jainkoikoaren seme gera, gero izango gerana oraindik ez da ageri. Badakigu jauna agertzen denean, haren antzeko izango gerala, den bezalakoa ikusiko baidegu. Harengan itxaropena hau duen guztia garbitu egiten da, ura garbia den bezala. Jaunak esana. Aleluia, aleluia. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik.
Aldi hartan, jende taldea ikusirik, mendira igotzen Jesus, eta eseri zenean, bere ikasleak inguratu zitzaizkion, eta berak honela erakusten zien. Zorionekoak gogoz behartsu direnak, berena duteta zeruetako erreinua. Zorionekoak hotzanak, berak izango dirata lurraren jabe. Zorionekoak zuzentasunaren gose eta egarri direnak, aseak izango baitira. Zorionekoak errukitsuak, hauek iritsiko duteta errukia. Zorionekoak bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko duteta jangoikoa. Zorionekoak pakegileak, jangoikoaren seme esango baizaien. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauena data zeruetako erreinua. Zorionekoak zuek nigatik birauka eta erasoka erabiltzen zaituztenean, eta gezurretan asmahalak zuentzat esaten dituztenean. Poztu zaitezte eta daitu, haundia izango data zuen saria zeruetan. Jaunak esana. Santu guztien festa burua ari dira ospatzen. Eta gaurkoan gure begirada goian, zeruan jartzen dugu batez ere. Alde batetik kontutan izan da, Jesusek gonbidatzen gaituela denoi santu izatera. Eta santutasun bide hori zoriontasunarekin bat egiten duela. Eta gaurko evangelioan entzun duguna, berak egindako hitzaldirik nagusienean, hango Galileako mendi batean egindakoa, zoriontasunak aipatuz. Zoriontsu izateko berak ze bide proposatzen digun nolabait ere ezagutzera emanez. Gogoz behartsu izaten saiatzea eskatzen digu, hotzanak izatea, zuzentasunaren gose eta egarri izatea, errukitsuak, bihotz garbiak, pakegileak, horiexek dira, Jesusek zoriontsu izateko gomendatzen dizkigun bertuteak. Bestetik ere gaurko egun honetan gogoan hartzen ditugu santu guztiak, eta santuak dira zeruan dauden guztiak. Horietako batzuk, konkretuki, Elizak historian zehar kanonizatu izan ditu. Hau da, halako aktu solemne bat ospatuz, nolabait ere, danoi bitartekari bezala eta eredu bezala azaldu nahi izan dizkigu. Asko eta asko dira. Historian zehar batzuk martiri hil zirelako, bere odola Jesusen fedea defendatzeagatik isuri zutelako, edo norbait, edo karidadea defendatzeagatik. Beste batzuk misolari izan zirelako, beste batzuk bere egunerokotasunean gauzak maitasun handiz egin zituztelako, baina edozein kasutan asko dira Elizak kanonizatu izan dituen santuak. Eta bestetik ere gogorazten digu gaurko egun honek santu gehienak, hau da, zeruan dauden arima gehienak ez direla kanonizatuak izan. Horietako gutxi batzuk besterik ez direla kanonizatutakoak. Eta asko, milioika eta milioika direla zeruan daudenak jangoikoaren maitasunean. Eta gaurko egunez, baita ere gogoan hartzen ditugu, horietako asko, akaso ezagutu izan ditugula munduan, gurekin konpartitu izan dutela, gure etxekoak, gure familikoak akaso zeruan dauden santuak, eta ez dira kanonizatuak izango, prozesurik ez dalako izango, baina jangoikoarekin daudela, eta handik gure alde egiten ari direla. Gaurko egun honek hoxe gogorazten digu ere, hildakoekiko gure harremana heriotzak ez duela erabat hausten. Aldatu egiten dela, ez dela guk nahiko geundukena bezalakoa, baina badegula ere hildakoekin halako harreman klase bat eukitzeko aukera. Guk errezatzen diegu eta haiek zerutik gure alde egiten dute. Hoxe da ere, gaurko egun honetan gogoan hartzen dugun errealitate hori. Eta itxaropenez, eta honekin bukatuko dut. Batez ere, zeruan eta zeruaren eta santu eta horiek guztiak gogoan hartzeak
Jesusek nahi du guri eman dezaigula itxaropena, esperantza. Jesusek nahi izan balu, guk sufrimendua, kezka, halako gildurra, ikara, angustia sentitzea, beste modu batera agertu izan dizkiguke, bere erakutsi guztiak, baina berak nahi izan digu erakutsi eta ulertarazi Jaungoikoak maite gaituela, Jaungoikoa errukitsua dela, Jaungoikoak gure salbazioa, gure zoriontasuna, gure santutasuna nahi duela, eta berarekin nahi gaituela zeruan. Horregatik, zeruarengan eta han daudenengan pentsatzeak sinistunaren bihotzean halako itxaropena, halako esperantza piztu behar du. Jakinda, egin gaituen Jaungoiko honorrek maite gaituela, ulertzen gaituela, errukitsua dela, beti barkatzeko prest dagoela eta guretzako betiereko zoriontasuna nahi duela. Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Andre Maria Birjinaak handik jaiozena, Pontzo Pilaturren menpean ekaduak, guruzean iltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta Jaungoiko ital guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilek epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eskatuko dugu bereziki, hainiko zuen familietako hildako guztien alde, jaunak bere baitan hartu, handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure entzuna intarna bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ama, maite Maria, egin gozulako, zure Atsegin bekizu jauna, santu guztien omenez egiten dizugun eskaintza, eta zeruan zurekin iniezko aitortzen ditugunok, lurrean gure laguntzaile senti ditzagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak,
santu, jangoiko alduztu du beti eko horri. Pozez beterik ospatzen dugu gaur zure hiri santua, gure aman egun zeruko Jerusalem. Handauzkagu orain diturik, gure senide zorion zuak, beti eta beti zu goratzen. Haragoazku ere fedearen bidetik, erromesak erbestean bezala. Pozik ikusten ditugula zeruko argi ederrean, Elizaren seme alabarik onenak, beroiek ditugu laguntza eta eredu gure agurtasunean. Horregatik, santu hauekin eta ingeru guztiekin batean, bihotz batez gorapen hau kantatzen dizugu. Santu, santu, santua, eta eskerrak emanez hartuko zuen eta bere ikasleien azien esanez, hartza zuen eta jan guztio botatik, hau nire gorputza bat da zuentzat emango dena. Afalondoa berdin kanizaturik berez ere eskerrak emanez bere ikasleien azien esanez, hartza zuen eta eran guztio botatik, hau nire odolaren kanizatata, itun berri eta betiko haren orola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztu hau nire hori gari. Hau da, sinismenaren misterioa, eta biztu zera jauna, zure bizitorri arte, horregatik jauna, zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren katiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu behin duzulago, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zuten giza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure itasatu egin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxarotenean joan gure senideak, bereziki aldiko hildako guztiak. Aritzazu zure aurpegiaren alditan errukezak ezkigu arren, guk guztio betiko bizitzen etxitezagun, jangoikoaren ama Maria Dogarosoarekin, San Jose Peresen aldekin apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez etzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztikun hori Espiritu Santuarekin batean, oste eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbaziak, agindutak erakutsiari jarraituz, bidur gabe esan dezagun, gure aita, zeruetan zekanak, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure errenua, egin bedi zure naia zeruan bezala horrean ere, emaiogu zu gaur egunutako ogia
pakea gure burutan, zure erronkiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estuarietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esnada apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa betezela, eman jozu elizaren pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskutik bakabe, eman jozu pakea. Hangoikoaren bilkotxan, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Hangoikoaren bilkotxan, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Hangoikoaren bilkotxan, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki pakea. Ona hemen, hangoikoaren bilkotxan, ona munduko pekatuak entzen duena zorion txuak jaunaren dituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zure etxean sartzeko, esan zazpizat eta sartzatu naiz. Eta lurreko mai santu honetatik, zeruetan prestaturik daukazun mai santura, eraman gaitzazun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta bukatu horretik, gure hildako guztiak gogoan izango ditugu hemen erizen egiten dugu, erresmosoa hildako guztien alde, zuen familitako, hildako guztiak gogoan hartuz. Beti, betiko Etor bedi zure erreinoa, egin bedi zure naia zeruan bezala erre. Emaitu zu gaur egunetako ogia, barkatu gure zorrak,
jauna, hildako gure senidei ardi eta bake den zure etxea, beroien alde ospatu behin dugu Pasko sakramentua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedeka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Esker